aurrera egiten jarraituko dugu, jendartea etorkizunera begira daukagulako, etxipena iraganekoa da, eta aurrera begira, eta etorkizuna aldaketari bide ematen jarraitzea da. Eta hori da gaurkoan ere, eta honekin amaituko dut, hori da gaurkoan ere, ba, EH Bilduk gaur berresten duen konpromisoa. Jendartearen eskakizunari bide ematen jarraitzea, eta 2019an eta hortik aurrera ere, aldaketa indartzen jarraitzea, eta aldaketa horrek bide egiten jarraituko duela bermatzea. EH Bildu gehiago, aldaketa gehiago esan nahi duelako. Eta hori da, Nafar jendartearen aurrean, gaur eta hemen, berresten dugun konpromisoa. Mi esker.